Udazkeneko barazkiak eta frutak. Udazkena irailaren azken egunetan hasi eta abenduaren azken egunetan bukatzen da. Ez da uda bezain beroa, ez da negua bezain hotza. Beraz, urtaro epela da. Ila hauetan zuhaitzen hostoak kolorez aldatzen dira. Marroiak, laranjak, horiak eta gorriak dira nagusi. Eta uda bukatu bada ere, gure baratzeak ez dira erabat hustu. Bertan, hainbat barazki eta fruta aurki ditzakegu. Baina zein fruta eta barazki biltzen dira udazkenean? Udazkeneko barazkiak. Baratzeko barazkiak. Udazkeneko barazkiak marroi, laranja, hori da zuri kolorekoak dira gehien bat. Urtaro honetako barazki ezagunena kuia da. Bere haziak lehortu ondoren jan daitezke. Urtaro honetako lehen egunetan, sasoiko azken tomateak, alberginak da piperrak bildu daitezke. Urrian eta azaroan, zerbak, kardua, porrua da borraia bere lore urdin politekin dira nagusi. Azaroan, Nafarroan tipuletak biltzen dira, eta azarotik aurrera, azalorea, apioa eta azenariba biltzeko prestaude. Azenarioekin batera lurrazpian jaiotzen diren erremolatxa, errefaua, errefautxoa eta arbia, abenduan eskarola, bruselaza eta Kataluniatik datorren buruaza lombardiarra biltzen dira. Tuberkuluak. Udazkenean patata berantiarrak ditugu, eta gure baratzetan ematen ez diren arren, dendetan boniatoa edo batata aurki ditzakegu. Tuberkulo bera bada ere, boniatoa barrutik laranjagoa denari esaten zaio, eta batata barrutik zuriagoa denari. Zerealak. Udazkenean artoa eta arroza dira biltzen diren zerealak. Udazkenean biltzen den arroza japonika deitzen da Nafarroan landatzen da. Lekaleak. Udazkeneko lehen asteetan, irailaren amaieran eta urrian, babarrunak biltzeko prest daude. Haziak eta beste laborantzak. Eguzki lorea, uda kolorea bada ere, bere haziak lehortzen uzten badituzu, udazkenaren lehen egunak hauek biltzeko prest daude. Urrian, Nafarroan, soia biltzen da. Berarekin egiten den edariak arrakasta handia izan du azken urteotan. Eta azaroan, azafaria biltzeko hilabetea dugu Nafarroan ere. Mendiko barazkiak. Azkenik, ondjoak eta perretxikoak. Ez da erreza mendian hauek aurkitzea, baina egitekotan benetan merezi izan du paseotxoa, ez duz uste? Udazkeneko frutak. Negua heldu baino lehen da zuhaitzek hostoak guztiz galdu aurretik, zuhaitzetan udaberrian jaio eta udan hazitako fruituak biltzeko prest daude. Horien artean, fruitu lehorrak deritzonak. Baina, ze dira fruitu lehorrak? Zuhaitzen haziak dira, gehienetan oskola gogorrak dituztenak. Batzuek arantzaz estalita, da beste frutuekin konparatuta ur gutxi dute. Horregatik lehortzen jartzen dira da horrela neguan jan daitezke usteldu gabe. Horien artean ezagunak dira Euskal Herrian, gaztaina, intxaurra eta urra. Badira ere beste fruitu lehor batzuk, almendra, pistatxo edo kakahuete adibidez. Da azkenik, ezkurrak, haritzetik jaioak basurdeen gogokoenak. Anakardoa fruitu lehorra bada ere udaberrian biltzen da eta guk jaten duguna urrunetik dator, Vietnametik, baratik edo boli kostatik. Beste frutak? Udazkenaren lehen egunak pikuak biltzeko azken aukera ematen digute. Hemen landatzen ez badira ere, udazkenaren hasieran
erreza da dendetan granadak aurkitzea. Baina gure inguruko urtaronetako frutarik ezagunena sagarra da. Zehazki, sagardoa egiteko erabiltzen den sagar txikia. Da udazkena aurrera doala, irasagarra, mahatsak, da kiwia, azken bi hauek neguaren lehen asteetan garaian ere badira. Lehen zitrikoak ere aurki ditzakegu. Badira fruta batzuk bai udaberrian, udan, udazkenean da neguan dendetan aurki ditzakegunak. Da hauek dira banana, platanoa ere deritzona, sagarra eta udarea. Udazkena da fruta hauek jateko garaia proposa. Fruta tropikalak. Anana. Beste lurraldetik etorritakoa gozo-gozoa dago udazkenean. Kakia. Bere izena japonieratik dator, laranja kolorekoa zapore suabea eta pixkat gozoa du. Karambola. Izar fruta ere deritzona, Asiatik etorritakoa da. Ale txikiek zapore garratza omen dute, handiak aldiz gozoa. Kiwanoa. Kanpotik arantzak ditu, barrutik berde eta horia da. Bere zaporea, kiwi eta bananaren artekoa dela diote. Entxaladan hartzen denean, luzekorraren antzekoa da, baina freskagarriagoa. Mangoa. Anana bezala bere momentu hoberenean dago udazkenean. Barrutik laranja da bere azala berde gorri eta laranja kolore artekoa da. Bere zukua oso ona da ere. Papaya, nahiko fruta handia da. Barruan hazi beltz handiak ditu. Barnekoa laranja da, zapore finarekin. Bere izena Mexikoko maia hizkuntzatik dator. Azkenik, txirimoia. Jatorriz, Hego Amerikakoa, bere mami zurizka eta zapore gozoatik da ezaguna. Askotan, anana eta banana kombinazio gisa deskribatzen dena. Probatu alduzu inoiz hauetako bat? Ikusi duzunez, gure baratzeak hainbat aukera eskaintzen dizkigu. Hainbeste barazki izan da, ze plater prestatuko zenukezuk? Ba alda asko gustatzen zaizun udazkeneko errezetarik? Zein da zure udazkeneko fruitu lehorrik gogokoena? Ezagutu alduzu fruta berriren bat? Hurrengora arte, agur!